Bueno, asteroko bisita, aste honetan ere utxik egin gabe. Hemen daukagulako Iskander Fernandez. Iskander, Gabon. Gabon, Iker. Zer modu zaude? Ba, ondo. Aipatu bat gauza bat, hemendik minutu gutxietara 57 urte betetzen ditu dela. Otsaiak amaseiko eguna helduko da, eta beraz, ba, bueno, urte bat zarrago izango naz. Bueno, egitan ordu batzuk zarragoa, baina, bueno, ja hemendik aurrera 57 urte ditu dela hasi beharko nez esaten. Hori da, hor askotan esaten da, noiz da ospatu behar, ze urte ospatu beharko litzateke berez, ez? Hori da askotan esaten dena, 57garrena edo 58garrenaren hasiera edo hor askotan izaten da, ez? Ez da bai da hori, ez? Ez, karo, 57 oso egin dituzu, ez? Bai. Eta, bueno, etxean deko broma benetan, ia emetik 23 ordura edo horrela jaio nintzela, ze haueko 10etan jaio nintzen. Begira. Beraz, oraindik, bueno, hor broma da, ba, bueno, bihar gauera arte ez ditu dala 57ak lortuko edo... Bueno, ez naizela ailegatuko bertara. Egun oso ospatzen. Hori da, beste. Bai, hori da, bueno, ahi astean zer gauza batzuk bai egin ditugu, baina, bueno. Bihar aprobetxatuko du, jai eguna dalako niretzako, eta etxean jai egun hartu dugu, bentsat jai eguna hartu dezakegunok. Hori da. Eta bihar, bueno, aprobetxatuko dugu. Era batera edo bestera, kontzerturen bat ikusiko dugu. Begira, zerbait bentsat eroriko da. Itxaran, kontzertura, bueno, izango da, bai, azte buran bada kontzertu desente gainera. Bai, astrora joango gara, bai. Begira. Ondo. Tokatuko da hortaz. Ospakizuna, eta ospatuk behar diren bezala 57ak ere, hori ere, garrantzitsua da eta. Bueno, gu ospakizunak bestera batera. Guk beti bezala, zurekin ospakizunak, musikalak izaten ditugu. Bueno, zure ospakizun gehienak ere musikalak izango dira ziurrenek. Bai, musika egongo da, presente goizetik. Kirol apur bete lehenengo orduen, eta gero, era batera edo bestera musika jauziko da. Bai, ez da. Ze musikarik gabe ospakizunak, ez direla hain ospakizun izaten, eta diot bizitzako arlo denetan, zorionak kantatu egiten dugu. Hori da. Hortik hasita, edota, zerbait irabazten denan ere musikaz laguntzen da, omenaldi bat egiten denean, musika dago, ez dakit, zugu lertzen musikari gabeko, mundua ezin da ulertu musikari gabe, ez? Ez, egia da, eta, ez garelako konturatzen askotan musikaleku guztietan dagoela. Baina, nire bizitzan, are gehiago. Ez da. Aurrekoan ikusi genuen, 2023ko binilen bilduma egin zenuen, ez? Leheno, kapituloka egin ditut, 3 bideotan grabatu nituen, asko ziren. Erositakoak eta artean lortutakoak edo lagunek oparitutakoak. Badira batzuk, zen bat dira guztira? Ez ditut kontatu, baina izan behar dira 100 inguru. Erraz esaten da. Azteko bi. Erosita, de hecho, aurten gu, nahi dut gitxiago erosi, edo bestera batera erosi, taldei eta dendetan bakarrik erosi. Baina, ia zer gertatzen da. Ze momentuz tentazioa behintzat ari da, ez? Agertzen eta alde guztien. Ze urtarria oso ona izan zen, eta, apurbet frenoa ipini diot nire buruari, baina badakit gero, igual, otsaia ez danean edo ez dakit edo martxoa hain ona ez danean, hasiko naz urtarrioko diskoak erosten, ez gero beti jausten da. Otsailaren 23an Bele, 29an Anari, ez dakit. Antza, otsaia badator potente, baina hori, agian urtarria ez nuen espero, eta gauza asko gertatu ziren, eta otsaian, ditugu ja gaur entzungo dugun disko 2, ustot otsaian argitaratutakoak dira, eta kontuz, gehiago entzun behar ditut, baina kontuz, disko hiekin. Hasita behin, ordea, 94an, hasi behar dugu errazpaldiman ez da, gaurko bidaia. Aipatu genuen zera. Ni hasi nintzelako musikari buruz idazten dela 30 urte, eta gainera
oso urte berezia izan zalauko musikarentzako urte hori errepasatuko genuela, gero 2014 ondala 10 urte nire blogarekin hasi nintzelako, eta gutxi apurbet bat konparatzeko, ez? Nolako ziren gauzak oindala 30 urte, nolako ziren oindala 10 urte, eta nolakoak dira orain, zen ikuste dut normalean konklusioak atera daitezkela entzuten dugunagatik. Eta bueno, imagina dezakegu zer gertatzen ari izan momentu hartan. Bai, eta irudikatu beharko da, ez? Nik uste dut beti irudikatu behar dela, ez garaia nolakoa den, baita ere kontestuak ulertu, soinuak, ez? Gaur egun datoze soinu asko ordukoak imitatzen nola jardutan diren, bueno, badaukagu hor, zer ikasia ze, begira, justu atzo, Jokin Erkorekarekin izan itzen Mamu taldeko, orain Mamu taldeko Jokin Erkorekarekin, eta esaterion, ez? Irrati formulek ja 2000etako musika jartzen dutela zerbait, aspaldikoa bezala. 80ak izan ziren, 80ak etorri ziren gero, eta 80ako musika eta egia da elektronikan asko eragin duen zerbait dela, ja 2000etara iritsi garela. Eta ikusten ari garela 2000etako hardcore melodikoa, 2000etako inkluso nu metala ere agertzen ari da pixkanaka berriz ere, zartzen ari garela, baina zikloak badirudi, ez? 20 urte egiten duela beti atzeraka badirudi musikak, ez? Itxura behintzat hori da hartzen duena, retroa dena 20 urte dira. 20, asko jota 30. Bai, nik hor dekote zera bat, 80ko hamarkadako eraginak hain argi ez nituela ikusi, oindala 10 urte, baina bai, normalan zikloa zuk dinozunez holandoa. Eta, bueno, ariketa agian balioko dozku hori ikusteko, eta beste gauza batzuk zagien. Garaiko eraginak gure taldeetan, nondik datoz, batzutan gaur nik uste dut, bitxekeri bat ikusiko dugula lehenengo taldearekin, terapi taldearekin. Bai. Baina, eta gero beste bat aipatu duguna da, ikustea hobet dala errezagoa, gogoratzea orain duela 30 urte. Gertatu zana, oen dala 10 urte gertatu zana baino, eta hori bai dala oso kuriosoa musikari buruz hitz egiten, Bai. Nik uste dut gogoratzen ditu dala 100 disko, 84koak, baina 2014ko diskoak gogoratzeko, nire blogera joan behar naiz, ikusteko zer buruz idatzi nuen, eta bestela internetara. Baina da kuriosoa zelan gogoratzen ditugun, hobeto garai batzuk, beste batzuk baina. Bai, eta kaso gainera, hiltzatuago geratu zaizkigun horiek, ez esan nahi dut. Internetak koltsutatu beharretzen garaietakoak eta ez. Gogoratzen zara, kasik, ez dut esango, ez duk igual hori ere, bai. Hainbestera ez dakit, baina esango banizuke diskoaren erreferentzia ja ez da horraino ez zara iristen, esan nahi dut. Hau izan zen, esan ozenkiren 77. diskoa. Horraino ez, ez da? Ez, zorionez horraino ez. Zorionez. Ez, egia da, nigo horatzen dut, hasiera baten hasi nintzenean idazten, eta oso mugan hasi nintzen idazten, ja internet horrateetan zegoen, dinot profesionalki garan, uste internet, nik uste dut garan hasi nintzenean, internet bagenuen, oso motel zijoan, eta diskoak entzuteko eta txarto, ez da deskargatzeko ere, handik 2 urtera dolan hasi izan ja Napster hobeto funtzionatzen, baina zure indarra zan zuk zenekien guztia. Zuk barruan, zure buruan zeneukan hori, zan besteekin alderatuta zeneukan boterea komedia tartean. Internet heldu zanean, demokratizatu dintzen den guztia, eta, komedia tarteko jakituri hori ja denontzako zen. Eta horria estilua, izango zen zuk ipini behar zenuena. Gaur egun ez dakot argi. Ariketa batzuk egin ditut txat ez dakizan ditzen da? Txat GPT. Eta oindala aztebi datzen dituen artikulu bi, bat Tori Moseri buruz eta beste Alice in Chainseri buruz, eta eskatu nion berari egiteko berdina, ez ziren 10 lerrokoak, laburrak, duela 30 urte
argitaratutako diskoak urteguna ospatzeko, edo horrelako zer eskatu nion, eta oso kurioso izan zen, esaldi bat edo bi berdinak zirela nire testuetan, eta iaren testuan. Beraz, gaur egun ez dakit nora goazen, zer gertatuko dan, baina, tira, ikusi, hasiera baten zuke irakurtzen zenuena, gogoratzen zenuena, askotan ikusten hemen bai aipatu dudala, disko bat ikusten nuela kaletik, eta eskatzen nion teipuari 5 minutu irakurtzeko barruan zegoen informazio guztia, produktoroen nor izan zen, nortzuk zeuden taldean garai hartan, eta hori dana memorizatzen nuen, eta hori izan, gero idazterakoan erabili al nuen zerbait. Gaur egun gero eta gehi gutxiago gogoratzen dut, hemen askotan esaten dut memoria zitze egiten dudala, egia dalako, baina nire memoria ikustut internetekin eta bizigaren etengabeko zapin honetan, baina memoria ez duzula erabiltzen eta purka-purke galtzen goazela. Baina ikustu dut Therapiren Travelgum diskoaren portada memorian hiltzatuta geratuko zitzaizula betirako. Bai, behitu nire apuntetan zegoen portada ikonikoak egin dituen talde bat dela, badituzte beste batzuk, baina Travelgumen portada hori itxela da, eta ezin duzu ahaztu. Eta ni portada horrekin, kuriositate bat, portada horrekin hasi egin nintzen, ze leku guztietan zegoen, baina ni Therapy gutxi entzun dute nire bizitzan zehar, azkenengo urteetan rekuperatu egin dut, ez dakit, ointxe esango nuke, azkenan jo zutela, edo bentsat kartelan egon zirela, ez teko targez, talde asko dira, eta horra hasi nintzen entzuten, eta portada horretatik hasi nintzen, leku guztietan zegoen. Eta Travelgun diskoari ekingo diogu, bere euren ibilbidearen laugarren diskoa, naiz eta plataformetan usteot bigarren bezala agertzen dela. Galdetu behar nizun, azken aretoan, esaten duzu. Ez, azkena rock festivala. Azken aretoan Bilbokoan bai jo duela. Bai. 2012ko azaroaren 13an. Hori da ikusten dudana. Bai, posible da. Azkenean ez dute inoiz itxi, ez? Beti egon dira hor, sale oinarri indartsu bat dute. Estatu Batuetan ez zuten arrakastarik lortu, baina 94ko disko honekin Europan zehar, bai, eta batez be Inglaterran, ez? Eta Inglaterran eta Irlandan. Irlanda txikiagoa da, eta baina Inglaterran arrakasta baldin baduzu, gutxi gora bera, arrakasta duzu mundu osoan, ez da ziurtatu du Estatu Batuetakoa, eta Estatu Batuetan ez ziren oso larrondo mugidu, baina Europan zehar nik uste oso garrantzitsuak izan zirela, eta Euskal Herriera heldu ziren, nik igerri dut Twitterren, sale asko dituztela, eta gainera, gogoratzen dut, indala hilabete batzuk, bidali nizula WhatsApp bat esaten entzun kantau, eta ia zer ekarten dutzun burura, eta zan EH Sukarra. Bai. Eta ez horregatik, baizik eta kanta ona delako, baina entzungo dugu hori, eta nik uste hasierako riff hori, gero ez dakite EH Sukarraren esango nuke zu hautzean, edo garai hortik, edo ura zutan hortik, Therapiren riff hori oso garrantzitsua izan zala Ibarko taldearen txako. Entzongo dugu, Nowhere kantua, esan da bezala, Travelgun diskotik, 94tik Bizkandarrak berreskuratu duen abestia. Something that you wanna have but will never get. Going nowhere.
Pentsatzen ari nintzen, eta bai, EH Sukarraren mundua bada, ez dago zaratzerik. Hori bai, Nortonek minutuko eskua bikoitzean, abiadura bikoitzean joko zuela iruditza zait. Kolpe bat koitzeko bi emango zizkiola, ze oraindik ere, iaz urte bukaeran ikusi nituen, abenduaren batean ikusi nituen, eta harrituta geratu nintzen ze gaitasun duen eskuineko esku horrek. Ez dakit Euskal Herrian abiadura horretan mugitzen den eskuineko esku asko egongo diren. Bai, kuriositatea hori. Esan duzu bai, EH Sukarraren mundua hor dagoela, beste gauza batzuekin batera, baina bueno, Therapik hasi izan gehiago noise rock eta punkaren bueltan. Batez ben ikuste dut, The Undertones bezalako taldeak agian garrantzitsuak izan zirelako eurentzako, biak Ipar Irlandakoak. Baina gero, disko honekin nik uste dut zabaldu zutela asko, euren soinua asko zabaldu zan, potoldu zan, baina melodiarekin bazuten horrelako amodiozko historio bat. Eta oso ondo konpontzen dira melodiarekin, eta bueno, oso disko melodikoa, oso aldakorra, potentea eta melodikoa era berdinean, eta nik uste ja, Trouble honetan rock alternatiboa nik uste hitza erabili dezakegula, baina bueno, nahiko potentea, gruntzera begira seguramente, baina bueno, ez dakit punka bai dago hor, baina bueno, nik izango nuke, ez dakit esan, baina esan behar dut, ez dagoela Green Day eta Offspring bezalako talden bidean, beste leku batetik mugitzen dela eta mugitu egin dela bere ibilbide guztian. Ibilbidea ez dut ezagutzen, baina ez da gor, niretzako ere ez da gor. Beste zerbait da, ez da hardcore melodiko edo punk rock horretatik mugitzen, beste rock klase bada. Eta kaso zuk esan duzuna, gruntzaren eragin hori horregon daiteke batez ere soinuak eta beste batzuk direlako, zikinagoak edo badirelako. Askotan gertatzen da, kostatzen dela nondik definitu eta bueno, melodikotasuna duen zerbait eta bueno, beste gauza da guk definitu egin nahi izaten dugula. Hori da beste gauza. Bai, bueno, horretarako gauza hemen jolasteko. Nik uste dut Euskal Herrian azkenean onarpena handia izan zutela, handia komila tartean. Ze agian ez da agerian egon zan talde bat, baina nik konturatu naz jendearen txeko garrantzitsua dela. Eta nik uste dut punkarekin zuten erlazio hori, melodia, rock gogorrago batetik mugitzen zirela, agian rock alternatiboaren soinu hori, eta era batera edo bestera, nik uste dut gure gustuetara moldatzen den talde bat da, eta horregatik sartu zen hain ondo. Ni hori askotan bizitza kasualitatea da, eta ez nuen ezagutu inor disko honekin, beraz ez nuen entzun bere garaian, eta askoz berandoago entzun dut, badakit zeo zer galdu egin nuela, baina, bueno, betik aurrera hor mugiduko naz, beste sale bat bezala, ze disko guztiak entzun ditut, oso interesgarriak dira, eta oso talde kuriosoa, horre hainbeste urte eta hainbeste disko argitaratuta, maila ona mantentzen dutelako. Begira, pista segi behartzeien horietakoak, eta, bueno, maila ona mantentzen badute, batak daki berriz ere Euskal Herrira itzuliko ote diren, hori askotan ez da jakiten. Bueno, urrengo taldea, Cloud Nothings taldea, aurreratuko dizut, disko Pitchforkak maite du.
Bai, imaginatzen Zazpita dut. erdi bat du. Zazpita erdi, bai, imaginatzen dut, eta agian aurrekoak nota hobeagoa izango dute. Aurreko diskoek, esaten duzu? Bai, aurreko diskoek. Izan daiteke. Aurrean baldin badekazu nik izango nuke Attack on Memory nota hobeagoa izango duela, eta, bueno, bai, Pitchfork dalako maketa hobeagoa zelaren defendatzaile sutsua, agian lehenengo diskoa bai oso ondo, oso puntuazio ona. 8,6 Attack on Memoryk. Bai, egia da, beitu hor nik onartzen dut, Pitchforken notak, bai Attack on Memoryn eta bai Here and Nowhere Else diskoan, nik onartzen dituala eta ulergarriak direla. Kasu honetan, bai. Begira, bengoz ados. Esango luke bezala batek. Bueno, ados beti. Eurekin ados beti. Gure gainetik dauzelako, eta, bueno, ez dakit, jainkoekin erlazioak dituztelako, eta, bueno, hori onartu behar da, eta zimaz, euren jokoan sartu. Baina bai, nik uste kasu honetan ni bai sinatuko nukeela horrelako nota batzuk, edo bentsat horrelako noten erlazioaz. Aurrekoa hobeagoa, hau oso ona bai, baina ez hain ona. Bueno, hala ere, hortik ekarri guzu kantu bat, lehen da bizi Cloud Nothings aurkeztu ditzazu, nik uste dut, kantuak hartuko duen denbora hartuta, merezi duela talde aurkezteak berak ere. Bai, bueno, Cloud Nothings azkenean Dylan Baldi izeneko musikaria da. Bera da sortzailea eta berak sortu zuen edo lehenengo formazioa. Dylan Baldi Cleveland Ohioko da, eta nik uste dut asko gustatuko zaizuela, baina bueno, berak musika eta ekoizpena ikasten zuen Ohioko unibertsitate batetan, eta asteburuetan etxera bueltatzen zeanean, bere gurasoen sotanoan, badakizu estatu batuetako etxeen sotanoak nolakoak diren, agian etxea baino handiagoak, askotan. Hor, zeukan estudio bat, eta bertan grabatzen zituen kantak, eta hainbat izen erabiltzen zituen MySpaceen. Hori, zuretzako erakargarria izango da. MySpace. Eta izen bat... Irekiko balute berriz ere MySpace. Cloud Nothingsan izen horietako bat, eta gaur egun ikustuta aipatzen dugula hor, logelan egindako popa. Gutxi gora bera Dylan Baldik logelan ez dugu esango, baina hortik sortutako punk popa edo hardcore punk popa edo egiten zuela, eta Cloud Nothings azkenean deitu egin zuten telonero moduen aritzeko New Yorkeko kontzertu batetan, talde honekin, nik uste dut Waves, eta beste talde ez dute oin gogoratuko, baina bueno, nahiko talde potenteak talde horrelako talde ez ezagun bati aukera emoteko, eta hor ja lortu zuen kontratua, lehenengo diskoa grabatu, lehenengo maketa bat grabatu, hori single moduan argitaratu zen, gero lehenengo diskoa, Attack on Memory bigarrena izango zen, 2012an, eta 2014an Here and Nowhere Else izeneko diskoan, Attack on Memoryko soinua hor mantentzen zuen, esan dut, punka hardcorea, baina hemen bai, melodia oso garrantzitsua, popa oso garrantzitsua, eta entzongo dugun kanta, Pattern Walks izenekoa, oso luzea da, baina nik uste dut bidaiak merezi duela, eta horregatik saiatuko gara guztia entzuten, edo hor erdian dagoen berik bat, gu bai aprobetxatuko dugu komentario batekin. Kontzertu baten izango balitz bezala, kantaren erdia hori zirena, hemen zea beste, astera doa berriro! Lako zerbait gertatuko da, abisatzen du galdez aurretik, ze sartu, honela sartzen da. There's something wrong here, nothing in
Bueno, orain botako dizut ze talde kartzen dizkidan gogora niri. Interesgarria. Garbage, Market Preachers, Placebo, talde hauek guztiak nola baitere, ekartzen dizkit gogora. Apurtxu edo gogorragoak, ez? Hori da, baina Jarkorretik. zikintasun ukitu hori, disonantzia puntu horiek, bueno, ez, kartzen dizkit, da, justu, aipatu ditudanak, esango nuketenak, Britaniarrak direla. Irlandarrak... Bai, esan nahi dut, Europarrak behintzat. Garbage-en kasuan, ez? Eta... Garbage estatu bat horra dira, egia da. Placebo ez dakit. Placebo bai, placebo nahiko ziur esango nuke gainera, Londresko bikoa, Londresen sortu zela. Nahiko seguro esango nuke, begiratzen ari naiz. Eta bai, Londresen sortua da, 84an hain zuzen ere. Begira nola diren kontuak. Bai, izan zirelako talde, ez dakit ez mitikoietakoak. Baina, bueno, bai, Garbage, bada talde bat horrentz izan zulegia da, askotan gertatu zait hau ere, Estatu Batuarrak dira, naiz eta nik uste Britaniarrak direla. Bai, hor, Garbage-en Butch Vig mugitzen zen, produktorea, gruntzena, Nirvana, eta hortik. Eta, claro, Steve Albini, bai. Guk ezagutzen dugula, bai, bueno, gruntzeaz lan egin zuelako, Pixiesekin, Bertxarrakekin, baina baita ere, Cloud Nothingsekin. Begira, bai, hortik. Begira, referentzi moduen. Orantxe ari naiz irakurtzen, claro, Garbage-en Shirley Manson dagoela. Eta, karo, Eskoziak ere baduela zer. Bai, hori, bai, Shirley Manson bai dala Eskoziak. Karo, nahi banekin hor, zerbait bazegoela hor tartean, eta horregatik ematen zigula askotan bertara. Baina, bai, hau ere, 83an elkartu, 84an kasi martxan jarretako talde horietako, Iskander. Begira, datak zer direna. Hori, bitxikeria moduan. Baina, bueno, zuk kantuaren bigarren zati bat ere nahi zeroen entzun. Bai, batez ere hor sarrera. Zelan urtetan da distortzio zubi arraro batetik, eta luze batetik, eta zelan sartzen da barrio kantan. Ba entzuko dugu sarrera hori. Honekin orainek eta plazeboago iruditzen zait zati hau. Ahotxagatik da, kantatzeko moduagatik da. Etortzen zaizkit banda horiek burura ez dakit. Ba, baliteke, nik ez dut placebo asko entzun,
kontzertu bat ikusi nuen, BBK Live baten, Ostaizka nire lagunerekin, bera salea zelako, Nik ezin izan baina duen. kontaktu gitxi izan dute placeborekin. Gogoratzen ditut bideoklipak, claro, agertzen ziren MTV-an ere. Bai, asko. Baina disko bat nik esango nuke ez dudala osorik entzun inoiz. Zuk ze urtetan ikusi zen dituen, BBK Live-en? Indala urteak nik uste dut Alice in Chains edo James Addiction edo Faith No More josuten egun berean, baina ez dakit ze urtetan. Birritan edo irutan etorri ziren eta nik esango nuke lehenengo azala, baina... 2005 edo lako zerbait izan zen, lehendabizikotako BBK Live-en izan zen etorri ziren. BBK Live lehenengoa 2006. Orduan etorri ziren. 2008, 2009 hortik izango zen. Hor uste laster baten bigarren aldi izan zen etorri zen, eta bai, bazen talde bat ez nuen harrapatu eta badetolako, bat, ez dakidana da, gaur egun etorriko balira ze grazia egingo lidak, hori ere esan beharra daukat, ze gertatzen ari zait. Ez dakit, deskurritzen ari nintzelako talde horiek, eta asko gustatu ditzezkidalako disko haiek, baina gerora, Inkubusekin esan izun, azkenan, geratu ditzela Apple, nik beste zerbait espero nuela, baina, claro, ematen duenez tempo erdiko kantuak dira orain festivaletan jo behar direnak, ez? Pixka bat, sentsazio hori dakat, Killersekin berdila gertatu ditzaidan, The Killersen kontzertuaren gauza bera gertatu ditzaidan. Bai, zera, Inkubusen kontzertuan apurtxu bet, bai gogorra izan zen, baina egia da, gero euren ibilbidea harakatuta, Claro. Abesti mota hori oso garrantzitsua izan dela eurentzako, eta azken, agian ez dutela horren beste aukeratzeko beste leku batzuetan. Baina, bai. Eta gero The Killers, lehenengo diskoekin ondo, gero eta motelagoa, eta motelagoe bai, zuzeneko kontzertuetan, klaro. Bai, eta, gertatzen dira olakoak, eta eskerak Killersen egunan gero Idols zegoen. Bai, hor, gozatzeko aukera, bai. Bai, eta pena Arde Bogotarekin, baina, aurten behintzat Arde Bogota ikusiko ditugula dirudi. Bai, Hortaz, ze Arde Bogotak flipatu nuen, zema jende mugitu zuen, eta nola mugitu zuen. Zuzenean, nik disko antzun nuen, ona ekarri nuenean, noin dala iabete bat, azkeneken zera, taldeak agertu ziren egunean, eta nik hor, hemen aipatu dut gitar estetikoen kontzeptu hori, gitarrak badauz argazkietan, bideoklipetan, eta diskoan badaude, baina oso estetikoak dira, batzutan ez dira entzuten, ez duzu ulertzen zertarako gitarra bat, zertarako gitarra bat edo bi, gero azkenean ez da entzuten, edo ez da entzuten niri gustatzen zaidan modu. Hori da kontua. Ia zuzenekoan zer gertatzen dan. Nik uste dut Iskandar gertatzen dena dela lehen, askotan sinte koltsoiak zirela eta orain direla sinteak protagonista eta gitarrak direla koltsoia. Kenduko balira, damutuko ginatekela uste dutala ere, Ez dakit. Entzun beharko nuen gehiago Arde Bogota eta izan behar nintzen salea damutzeko. Baina, ikusiko dugu, bentsat kontzertu interesgarri izango da. Bai, zior baietz. Eta azkeneko bikantuetan, izen potoloak, esan dut. 2024 hasiera honetan agertzen ari dira izen potoloak, martxorako urteko diskoa ez bada izango, zuretzako akaso ez, kontuz. Baina mundu mailan urteko disko izango dena, nik uste dut martxoaren 29an argitaratuko dela. Ez dakit bak izuzen Beyoncéren Renaissance Act 2. Adibidez. Green Dayrena bebai argitaratu da, eta jende oso posik dago, oso salea ez nahi zenez, ez dut entzun ere ez. Baina nik uste dut beste historia bat izango dela ez da. Bai, baina Beyoncérena irakurri nuen. Country kantu bat egin du, Aste honen hasieran irakurri nuen disko atera barzuela, bai. Eta country kantua, Iskander, kontuz, entzungo. Nongoa den nahikoa garbi uzten du. Justonekoa. Horregatik. Entzungo, Beyoncén diskoak entzuten ditut, Bai, horregatik. Entzuten nuen bere garaian Destiny's Child, ere, bai. Destiny'sek errespetu osoa, esan nahi dut. Bai. Pena izan zen, azkar desegin zirela, naiz eta jakin, gero Beyoncék zekarren egin zuen, ez? Nik hor NTV-arekin batera disfrutatu nituen, Hasiera baten R&B-a ez nuen ulertzen, baina gero,
poparen bidetik eta melodiaren bidetik apurke gauza batzuk ezagutu nituen eta gustoko nituen Destiny's Child talde, horrela ezagutu nuen, eta bai, diskoak daude etxean, esango nuke. Begira. 2-3 disko dauzela etxean. Joder, eskerrak, pixkat ezagutu nituen. Eskerrak izkalder, Ez, dinot, taldea horrela ezagutu nuela. Claro. Zera, NTV-ari esker, eta... Baina gaurkoan ekarri gozunak alternatiboagoak direnak dira. Naiz eta alternatibo mainstreama, esan nahi dut. Arritu nau, batez ere, urrengoak ekarri dituzula. Ze hau nahiko, ez du nahi despektiboan esan, baina hitz nahiko despektibo bat erabiliko dut. Modernitoen musika, ez? Iruditzen zait. Bai. Izan daiteke. Bueno, egin du bidaia 94 eta 2014 gitarrak, gizonak. Eta orain, gaur egunera etorriko gara, eta emakumeak izango dira protagonista. Lehenengoak, The Last Dinner Party. Nik ezagutu nituen, esango nuke, agian udaberrian, pasadan udan, YouTuberen algoritmorako, niretzako interesgarria izan zitekeelako. Eta, bideoklipa ikusi nuen, nire bikotearekin batera, eta ez genuen oso ondo ulertzen zergaitik gure algoritmoan zegoen. Eta hor itxi dut, pentsatzen diskoa ja bazeukatela, baina kuriositatez urtarrian irakurri nuen euren artikulu bat, ez dakit Moion edo Hankaten edo horrelako aldizkari ingles batetan, eta hor konturatu nintzen diskoa zeukatela garai hartan, bakarrik zela bideoklipa, gero beste bideoklipatzuk etorri zirela, eta lehenengo singlearekin batera eta lehenengo bideokliparekin batera lortu zutela Island Records bezalako disketxe handi eta historiko batekin kontratua, eta eurekin batera Otsaiaren 2an erratzen ez banaz argitaratu zuten beraien lehenengo diskoa. 5 neska dira, zuzenean niri iruditzen zait gehiago direla, baina agian badituzte horrelako zuzeneko musikariak. Bai, ontsa ikusten ari naiz, beste bat dagoela zuzenekoetan, eurek izatez ez dute bateriarik, eta bateria bakarrik zuzenekoetan agertzen da. Eta lehenengo diskoa, Prelude to Ecstasy, 2-4 bider entzun dut, oraindik ez dakit Pitchforkek esaten duen, edo Sara Sosaiaren telefonoa badugun, agian euri galdetu beharko genioke. Hori tentazio handik izango litzateke. Baina ez teko targi, disko ez da txarra, baina adibidez, martitzenean irratia entzuten kotxean agertu ziren, eta esatariak, esaten zuen, denboraldiko diskoetako bat dala, eta nik oraindik ez teko targia. Izan daiteke, 2024 urte honetan disko garrantzitsua izatea, eta seguramente listetan goian agertuko da, Inglaterran batez ere, baina nik oraindik ez dut argi. Ez da disko txarra, erreferentzi politak, gaur egunekoak, Florence and the Machine, argi dago, bertan dagoela, eta garai batekoak, nik esango nuke Talking Heads, Kate Bass, edo Sparks aipatuko nituzke, eta, talde interesgarria bai, baina ez dakit. Badakizu askotan, gero, sariak irabazi dituzte, telebista guztietan agertu dira. Baina, Eskander, bakizu zer gertatzen den, Britaniarra dira. Pitchforkek 6,5. 6,5. A ver, gaur ados nago, Pitchforkekin, ez dakit keskatu behar nahi zen, baina gaur, behintzat, klaro, Pitchforkek badeko hori, batzutan ikusten duzula letxez, arrazoia emoten dozte, eta beste askotan, edo askotan ikusten jakin ondik mugiduko diren, eta baina, hori, esan dakoa, ez dudala argi, gero, sariak irabazi dituzte, diskoa lortu dute single batekin. Ez dakit, kasu aparta da. Brita guarda, sari ere Brita guarda dela, ez dela edozein sari horregatik. Zaiatu, horbe bai, nik entzuten ditut, bestea Mercury Prize, horrelako sariak beti jarraitzen ditut,
gogoko dut Inglaterran duten zaletasun hori, ez zaletasuna, kultur hori euren musika defendatzeko, euren popa defendatzeko musika estatu batu aurrean, eta, bueno, herrialde handia da, edo jende asko bizi da bertan, vale? Baina munduan oso herrialde txikia da, ez dira horren beste jende, eta hala ere, zer nolako ekarpena egin diote musika poperi, eurek sortzaileak baldin ez badira. Bai, horrelaxe da. Bueno, entzungo ditugu Abigail, Litzi, Emily, Georgia eta Aurora. Oker espaldi manez. Horiek baitira. Ez dira beste hauek, ez dela Maris, bada espada. Izen horiekin pixka bat baziru hortik ere izan ziteken eta estetikoki ere bai kontuz, Bai, estetikoki bai. Estetikoki ere izan ziteken. Baina ez, The Last Dinner Party dira eta kantuaren izena Nothing Matters. I have my sentence now, at last I know just how you felt. I dig my fingers in, expecting more than just the skin. 'Cause we're a loaded like in fever, like a motorbike, a sailor and a nightingale, dancing in convertibles. And you can hold me like he held her, and I will fuck you like nothing matters. And you can hold me like he held her, and I will fuck you like nothing matters. We've got a highway to the moon is bursting with headlights. One more and we're away, left tender in your Chevrolet. And we're a lot alike in fever, like a motorbike, a sailor and a nightingale, dancing in convertibles. And you can hold me like he held her, and I'll fuck you like nothing matters. And you can hold me like he held her, and I'll fuck you like nothing matters. Even when the cold comes crashing through, I'm putting all my bets on you. I hope they never understand us. I put my heart inside your palm, my home in your arms. Now we know nothing matters. Nothing matters. Hold me like he held her, and I'll fuck you like nothing Esan behar dut, Iskander, badela kantu bat, nik bertsio elektronikoan ezagutu nuena. Horren itzet etortzen izena, kantu entzuten dudanero, ez da, 70 laurogetako kantu bat den, etortzen dena burura. Be alive for you, be alive for you, egiten du bukeran, baina elektronikan ezagutu nuen, baina tin, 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 tirin, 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 tirin. Bai, ontsa esaten dizula, etorri da eta zeo. Bai, ez da. Da, be alive for you, zerbait esaten zen. Elektronikoan 2007 buelta horretan etorri zen bertsioa. Bai, esango nuke Euskal telefoniaren enpresa baten jingela edo izan zela garai baten ere bai. Bai? Esango nuke. Bai, Hori esango nuke bai. Ez dakit, nik uste dut kanta berari buruz. Eta haren bertsio aurrekoa zen, 80koa, edolako zerbait. Bai, izan daiteke bai. Zera, Disco. kuriositatez, Bai. aipatu du Harlan Rock azkenengo Bai. musiko batzuk entzun ditugulako. Ba, hau esango nuke errepidiko abesti bat dala, Bai. neska batek idatzitakoa.
eta maitasun errebantza bati buruz bai, hitz bai, egiten bai. ari duela, argi dago. Bai, Hori bai. kotxean be bai entzun dudanean pentsatu dut, bai, hau Holanda. Bai, Baina ez dudana hartu da errepidearena, baina oin zera, hitzak irakurtzen, bai. Nahiko kanta emakumeena izateko, bai, gizonezkoena ematen du. Dinot, bertan esaten vale, dana, vale, ulertzen. Ez da hain, baina, bueno. Bai, hemen, gizuk izan aldatzen ari da, eta Britaniarrak beste maila batean joan izan dira gauza batzuetan. Bueno, ikusi beharko da, gero diskoaren tonua zein da, suposatzen Bai. dut ez dala... Eta, bueno, eure be bai, eskubide guztia daukate. Noski. Euren literatura nahi duten moduen, zera, lantzeko. Niri, egia esateko kanta hona iruditzen zait, eta letra, simplea, historian zehar askotan erabili diren gai buruz hitz egiten duela, baina, zera, badeko puntu bat. Esan dudana, ez dakit nora mugiduko diren, ez dakit benetan diskoa ona dan edo ez, baina, bueno, entzuten jarraituko naiz, jarraituko dut, eta esango dizuet etorkizunean. Bueno, kantu horretako bestaldea izan daiteke hurrengo kantuko protagonista. Everything turns blue, ez? Dena urdin triste bihurtzen zaion pertsona bat baten historia kontatzen duelako Chelsea Wolfek. Bai, Chelsea Wolf, bueno, gaur egungo, ez dakit, beltzesko andra edo emakumea bezala aurkeztu dezakegu. Betu, ipini genuen zera Liberen diskoa, eta aurrerapen bietan nire buruan bazegoen. Bazeuden beste gauza asko, bai, Cocteau Twins bezalako taldeen gitarrak entzuten ziren, edo antzerako gitarrak entzuten ziren, baina bazegoen nire buruan agian Libek Chelsea Wolf maite duela, edo askotan entzun duela, eta horrekin jolastu nahi zuela. Eta, bueno, hilabete batera edo aste batzuetara Chelsea Wolfek disko argitaratu du, disko berria, eta, bueno, hemen utziko dugu gaurko saioa, ez? Beste Bai. otsaileko kanta batekin, eta otsaileko disko garrantzitsu batekin, eta nik uste dut, izango duela bere epizua horrela... Ze nota ematen diozu? Nik diskoari, nik 8 batetik gertu egongo dala, ze baditu ikutu industrialak, nik uste dut gero kantak errezagoak direla, baina badeko experimentazio puntu bat be bai, oso disko interesgarria. Zer dino gure bibliak? 7,6. Baitu, bueno, gaur ohera joango naiz, bueno, urteguna dalako, baina ohera joango naiz. Akaso hori izan da oparia. Arduratuta, nota guztietan batera, etorri naiz Pitchforkekin. Horrelakoak ere. Bueno, behintzat Pitchfork eskalan gure gaurko zera, tartetxoa, bueno, oso ondo geratuko zen, eta eurek oso pozik egongo ziren gurekin. Hori da. Bueno, egunen batean, akaso jakingo dute gure berri. hori izango litzake beste zerbait. Gure berri izaten badute akaso izango da esateko, aizue, ja bale, gure informazioa horrela erabiltzeaz, ez? Baina, bueno, batek daki. Ez du horrelakorik espero momentuz behintzat. Baina bai, espero zaituguna, zu datorren astean hemen Iskander, disfrutatu urte mugaz, ospatu, eta, bueno, gero ajea, izan da alik eta txikiena. Bueno, zenatuko gara dana egiten, eta ajea naha, badakizu gure eskuetan ez dagoela, baina, bueno, ez beti, baina normalean ajea baldin badago, da zeo zerrena gertatu delako ere bai. Disfrutatu. Bardin, eskerrik asko Iker.